Amigos para siempre. Venga ahí, vayas, hemen dala, torri. Bai, hemen dek. ¿Y seguro hemen dekela lo del festival anual de la copla? Bai, Odei Estebanek esan ziak, festival anual de la copla hemen dala. Hor daudela gitarristak eta hori, eta tabladu hemen, palmeruak horbeian, eta guk emateko kantia. Bueno, kantia, jondo, baino, etzagian ni zerbait, etzagiati, folklorikoa guau, andaluza guau, flamenkoa guau, espero horrean. Bai, egia esan hemen jendiai behiratuta, flamenko itxura ondila etzakak, txikitola kalzan, txikitero antza igual batzuk bai, baino... Ez. Etzagiat, raro xamarrastituk behiratzen, etzagiat, lasai. Peine eta eroizatek eta igual horregatik, baino... Ez, lasai, baki, pantojak esan izan bezala, hortzak eragotzi, eta irriparrein, eta... Ja, bai, baina, a ber, ni honea etorga dituk, ni pixka nervio esan natxok, onartu berra ezakat, guk kopla kantatzen, etorga, ez ala dituk egonen saiatzen, gure kopla kantatzeko. Bai, gure kopla, eben etorri dira fans asko gure kopla entzutea, baina gure kopla gero kantatuko dugu, Joseba Peñak esan dit, lehenbizi, etorri ganez, aurrena telonero batzu daudela, folklorika batzuk eta koplista batzuk, eta hemen gaudenez, aurretikan, pixar egiteko, aurkezpen lanak, bigotia pintatu gabe, hola, apelo, sin pelo. Bueno, pasaziak egin bat, eta, sin más, zitxan, omentzetorrek, Cristina Mardaraz, koplatzuk endatzen. Cristina Mardaraz? Bai, Cristina Mardaraz, bertzolei bizkaitarra, txapelketan parte hartuzun lehenbiziko emagumia. Al ruedo, Cristina! Valorri al toro! Al ruedo! Hainbat gente, ikusten dan de repente, ni gustora nago eta zu ese modu zaudete, ara hemen hainbat gente. Naiztanengoen zalantza, kantatzeko hemengo plazan, gazteo jarri ninduten koplaz betetako dantzan, naiztanengoen zalantza. Aprobetxatu zaukera, banator gazte artera, asko sobeto gabiltzan gaur legez deno batera, aprobetxatu zaukera. Hartzean gazte entrena,
atzean gazten trena, hau da esaten dutena, gaztetasuna omen da kontagiorik onena, gaztetasuna omen kontagiorik onena. Kortxoenea eta kukutze, kortxoenea eta kukutze, gaztetxea ez da kurutze, trabajarri beharrean egin diezaiegun bultze, egin diezaiegun bultze, kortxoenea eta kukutze. Putzuzulu gaztetxia, putzuzulu gaztetxia, jatorra eta bitxia, proiektuz bete-betea, ez dugu behar itxia, ez dugu behar itxia, putzuzulu gaztetxia. Bakoitzaren proiektua, bakoitzaren proiektua, naiz ez izan perfektua, garatzea da honena, baldin badu gustokua, baldin badu gustokua, bakoitzaren proiektua. Hobe joatea sortzen, hobe joatea sortzen, eta sortua pausatzen, mundu hontan ez da inor, dena jakinda jaiotzen, dena jakinda jaiotzen, joatea sortzen. Posteko da motiboa, posteko da motiboa, iparra eta egoa, gazteak aurkitu bai ez bide alternatiboa, bide alternatiboa, posteko da motiboa. Gora gure gaztedia, gora gure gaztedia, gaur ere egun handia, sasoian sasoikua eta bakoitza bere aldia, bakoitza bere aldia, gora gure gaztedia. Kristina Mardaraz, txapeliketan parte hartuzun lehen da biziko emakumea. Txalo berri bat. ¡Ole! ¡Ole! ¡Y ole! Y el que no diga ole, que se le seque la berenjena. Bueno, ta guain, gure kopla. A ver, músicos, guitarras al aire, castañuelas! Ez, Martínez, hau sarrerako zerbait bakarrikan omenuan, eta oan bertako koplero batzuk eta lehiaketatxo txiki bat omentzegate lehenbizi. Kauen, ama, lehiaketa, Benidorrekoa eta Festival de la Oti eta estilo horietakoa? Bai, alako zebet esan txatek bai. Baina gero gu. Gero gu, Bueno. Bai, aldan lehen bailan hasi berko jau, lehen bailan bukatzeko. Baina, bai. Bueno, lehen bailan azteagatikan, araua bintzat esplikatu berko eski jau, ez? Bueno, hemen jendia jakin goitu baino, omendia 10 folklorika edo koplero, eta 3 erronda omen daude. Eta gero, final horrekua dago, horrea pasatzea 6, eta gero azkenekuan, finala aurrez aurre 2, finala hunditia.
Eta zuek jakin dezazuen, hemen infiltratuta daude, neska mutil ardoko jende bat, bere lastozko txapelakin. Txapela joteko asko falta handikan. Bai. Lastozko txapelotiek oliasko biltzekoak, bueno, horietako 2 o 3 infiltratuta daude, horiek epaile gisea lan ingoe, eta horiei, gero, botua horiei eman beharko Josep, beste gizak horiei, bai? Eta ez aztu, otar zoragarri baten zozketa daula, eta erosi boletuak favorez, dakizuen bezala danok, prensan agertu dan bezala, milaka milioi eskaini due kopla lehiaketa hau Donostira, Tabakalerara eramateko. Baina Tabakaleran jende guztiak erreiteu, eta hemen ezin darre. Hemen ezin darre. Erabaki deu azkenean zarautzen gehatzea autofinantziatuta. Hemen ezin darre, baino bai erreko deuna da, eraso sexistarik edo inolako olako astakirtenkeririk egiten duna, beraz, ezin darre, baino olako gauzekan egiten duen eraso sexistakin azten dena, bai, hori erraingo deula. Orduan, kontutan oki. Beno, eta aurkezpenakin hasiko gea, lehenbizi importantenak musikuak. Errukbiko zelaian txinpartagat eta gitarra eskuan kito, inork ez du bere izena gogoratzen, baina bere zenbakia telefono askotan gorreta dago. Itxasmenditik, Aitorra Milibia, Kortxi. Apa, Kortxi. Iz gutxiko gizona. Begi urdineak eta trikila du. Bere biriketa hotza. Inpernuko auspo aldean dula. Aratz, olaizola! Artzaia esate joe, abererik ez da ganarren, aberik ja bai galanta, horratik handa gureko harrilagua, baterik jala zantzea, Imanol Etxeberria! Eta azkena, baina ez txarrena, bere tximakin, bere biolinan harileak joste ditu, Beethovenetikan sorotan belea salto indezaken emakume bakarra, virtuosa Jordana Ochoa! Gaban, kantaore, koplista, folklorika, kuarrila bat hor badao, komunetikan, ate ezinikan hor... Teloneruak. Bai, teloneruak. Xilabarik xilaba handituz, juntzaigu gizona. Eta ez da txikila. Ekonomiako irakasle, errukbilean ere aditua, rugbileekin ere aritua, Euskal Herria zuzenean txartelin ebalima dezue behai eskatu. Baionatik, Eneritz Zabaleta! Apareitz. Azken momentuko baja kubritzea etortziatik, dauneko irazitia daka, gure biletzen legutxo bat. Ez datorralare pasieran, betxik eta gogotzu eta ginak zorroztuta. Paletan maixu omen da, promesa izaterik errealitate izatea pasan nahi du, neko laster. Eta energia berriztagarrien ikaslia, pilak kargatuta datorkigu, eta xaxatzeko, 11 aldiz, errepikatuko jau, errani jarra dela, niz da, ereño zerik handatorren, Eli Pagola. Hau pali! Gaztetan fina omentzan oso fina, bueno, gure izan ginen garai batean, baina beak betaurrekoa jantzen zituen jendeak bea ikusteko hain fina izan da. Ez da goatzen, Bizkaiko txapela zenbat aldiz irabazi du, baina, bueno, esategue etxeko moketa gisa erabiltzeula hainbeste ditulako. Gaur etorri da asmo bakar batekin, gora gutarrak esateko gaztetxuei ez dala telebistako programa bat. Durangotik, Igor Elortza! Segidan, Aiako Zarauztarra, Zarauzko Aiarra, Txatxarrako Katxarrua, horrekin ja ezautzezue. Bizitzak tarte pixar uste jonian,
beste gauzen artean, aixeldiko monitore omen da, eta rastak moztu zituenetikan lepua etzen moztu, baino etxeko ogila, pixa pustutzeko erabiltzen legamilo horrekin arraututa etorri zaigu, baserritik tolon-tolonka bultatzeko asmoakin. Aiatik, Joriz Bastarrika! Aupa, Joriz! Urrunguak, Gipuzkoarra du abizena, baina sagardotegia du, ala esateu be, aberri bakarra. Eta aberri bakarra duneran, bertsokera daka baitere, azidua eta mikatza. Bista baino, pixka zorrotzagoa dan esan behar da. Antia Joakin, gizona. Erein usutik baitere, Arnaitz Lasarte! Gure urrungo folklorikak, putzuzuluko iluntasuna argituko bere ahots goxuaz. Ez konfitatu ordia, ona izatien itxura horretan asko sobia da. Dantzari fin omen da, oinagarin eta ilunberaino zintzarria eraman nahi du goia jotzeko. Amasan, Zueska gazti egin zaigu, Oiana Iguaran! Urrungua, ilunbeko txal txikila. Bere garaian lotxatila, baina larreko bizitzak ondo zaildua, etxeko salan kantatu anaiakin batea, eta Gipuzkoako finalian, eta, bueno, eban malefizio dakartzanak eta apurtzeko gaidana, Beñat Gaztelumendi! Berzolai espala, daga urrenguak, aitak, bere aitak, Naparroko txapela jantzizun, bea eta txatxau matxalinatxu jaiozan urtian, baino leinua ez dela bukatu demostratzeko gogotzu dator, herriko Eliza Goien, eta kanpaian ordez zintzarrik jagartzeko guakin, horrenostik, bastantik, Amaia Eliza Goien! Urrungua, esateko pirata dela, baina danak asmatuko zu ezen dan, bertsotan aina komikitan da poesitan aditua, eta, bueno, beste gauzan artean ez dakidana badakizio, baina igual presa pixkat eukiko duna aldan lemailen bigarren zintzarraia irabazi eta etxian dazkan beste biski batzun gana juteko. Unai Iturriaga! Eta azkena, pandero jolei gabe joko da holtza gaina, kupela barruan sartuta paparra, azpeitira eskondutako askoitierra, beteraen nua baino ez zarra, aingeru hotxegaeko Angel, plazati plaza ibiltziak plaza gizon bihurtu du Kukuherriko seme hau. Gaur, musikariaren artean ibili ordian, berzo katedra emate etorria. Angel Larrañaga! Jo, Angel! Eta dauneko telonero folklorika koplista guztiak hemen ditugunez, agur bana eskatuko jau, saioakin, hase horretikan, sartu dian urrenkera behan. Gauon den hori anekdota bat, kontatu nahi nuke araiz,
Zintzarririkan ez daukat baina, nahiko idikozkorra naiz. Baina egon lasai konturatuko zerate eta nor naizen. Ama alabak etxean tani, zintzarri bila zulora, galduko banu, galduko banintz, zuen kulpa izango da. Jubilatutako idizarra, bizezen eta txala, putzu zulon kopla entzieroa, az dadila berehala. Ia zeo zer egiten degun, gure bertxota histori, alperrik ez detordaindu eta peajian bizero bi. Koplera itxurarik guk, holtza honi hautsak arrotzeko, takoiak ekarri ditu. Orain 4 urte etorri nintzen, denbora pasatu zaigu, txalak zintzarri bat badaukata, zezenak beste bat nahi du. Gabon guztioi debutatzera, datorra Maia Nafarra, talasai natorra itarentzako ni bainaiz gaurko izarra. Alaba dituta olentzer hori, zintzarri bana eskatu, beraz epaitzerako handatu, xamur hori gogoratu.
Kuku herritik etorria naiz, askoititik bestela. Bertso munduan larrañaga naiz, dantzarientzat kupela. Mantilla honek gaur gauean lanak eman horrexit. Bueno, hitz honak eta asmo honak alde bat eutzi eta eurrian hasi beharko dugu. Dorri lehen da biziko bikotia, Eneri Zabaleta eta Eli Pagola. Zuentzako lehen da biziko lana, librian goatu danak, 3 minutu dazkazuela. Hemen nire izpak ondo neurtuko eta kapaia joko dugu. Beraz, nire zuenian, hasi. Barkatu, koño, haualtu utzirik norbaitek. Hasi Eneritz. Itxuraz gaixi izan dut. Kanpaia joko dugu bukeran. 3 minutu pasan doren. Ustez putzu zulok zuen behar beste kategori, baina nik ez dut bermatzen organizazio hori. Parararam, param, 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 parara, parararan, param, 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 parara. Baino Eneritzuk ere dezu onartzeko garaia, organizazio eta Kristo zer moduz egon afaia. Naiko berezi naizela argitu beharko hemen, itxaskin hartu dut eta oso ederra zegoen. Parabaram, param, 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 parara, parararan, param, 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 parara. Alboan daukadan honek aur nor engainatu nahi du, gurekin afaltzeko ere beldurrez etorri zaigu. Estresatuta nagola gaur aitortzea hobeda, egunero bizi baitut larrialdi egoera. Parabaram, param, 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 parara, parabaram, param, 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 parara. Eguneroko egoera, ez lasaita ez dezuluxu, ala ere zapatilak txuri-txuriak dituzu. Zapeta txuriak ditut erran beharrean nago, tani txurigo nagola ez ote da nahiko klaro. Parabaram, param, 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 parara, parabaram, param, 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 parara. Tipoan elegantzia gaurkon ezin disimula, ziur galtzerdiak ere txuri-txuriak ditula.
Horri esan esaio kanpaiak salbatua. Beno, urrungo paria, ikusi zue, kanpaia bukeran jotzea, kantatzen hasitakoan, 3 minutu, eta Igor Lortza eta Joritz Bastarrika. Agurra baino ez dugu bota, eta ninago hotzetan. Nongo azaren igarri dadin, alzatoz manga motzetan. Nongo azaren igarri dadin, alzatoz manga motzetan. Naiz ni asko entrenatu naizen, gaur gauden zulo honetan. Etxean ere berorik ez da entrenatu naiz hotzetan. Etxean ere berorik ez da entrenatu naiz hotzetan. Zure ondoan erdi lotxatan, hemen dator Durangarra. Oso nabarmen geraen adin, ez dut jantziko txamarra. Oso nabarmen geraen adin, ez dut jantziko txamarra. Naiz eta Igor txamararekin, degun hain gauza ohikoa. Jakin ezazu zintzariakin, izango etela nahikoa. Jakin ezazu zintzariakin, izango etela nahikoa. Baina negua hotzetorri da, eta onena da gorde. Tan ikuste dut zintzarri hori, baino fularra dala hobe. Tan ikuste dut zintzarri hori, baino fularra dala hobe. Fulara jazteko gaur egiten du Igor nahiko beroa. Zintzaria det askoz nahiago, fulara da orteroa. Txintxaria det askoz nahiago, fulara da orteroa. Lehen puntuan esan ez du ba, bero iten duela hemen. Pentsatu ere ez dut egin nahi, uztailean nola jazten den. Pentsatu ere ez dut egin nahi, uztailean nola jazten den. Gutarak telebistane hasiak dira botatzen. Saio guztiak ikusten ditut, baina etzera ateratzen. Saio guztiak ikusten ditut, baina etzera ateratzen. Aizue aian alzabiltzate, gutarrei begira. Oiek zutarrak izango dira, nitarrak behintzat ez dira. Bueno, ikusi zen bezala, hau norbean etxian bezala da. Kanpaia jota inorrez da enteratzen. Urrungo bikotia, edorri mesedez, Arnaitz eta Oiana, zuek ere librian egurrian, hasi Arnaitz. Arnaitz Lasarte, Inatzuarra, txikitan pixkat gizena. Publikuak ni ezagutzen hau, zuk nola dezu izena. Denen izenak ezagutzeko,
galdezkasi banan, akaso inork ez dakieta, nik izena detoiana. Joño oiana zera orduan, lehenago nengon zalantzan, zukitxako bat ikusi nuen, lenguan Durangon dantzan. Durangon dantzan izan al nintzen, besteren bat izango zen, Arnaitzek dantza egin nahi zuen, baino harek etzun lortzen. Zerbeza pixkat edan ezkero, berotzen dira kaskuak. Dantzan ez dugu asko egiten, handauzkagu arrastuak. Bai egia da ikusi nuen, dantzaritan ez da hain fin, hemen kontatu zergatik zeunden, larrosa txuri batekin. Zu badakizu egarri dena, gero izaten da goze. Zu gixako bat etorri zanta, oparituzun zehoze. Egarriatan gozea pasaz, zabiltza egunez egun, zerbeza asko edan bai baina, gero barau egintzen duen. Zu finalista zera oiana, aitortu eta bakea, ore bada orain zurekin, kantatu alizatea. Ni finalera ailegatu naiz, zuk aukera zendun behintzat, naiz finalista etzeran aurten, ore txarra ez da neretzat. Romantiko gehiago bihurtzen izan kontua eta bostu borra zeon, abesta, ben espektakulo emateko gauza serio eta etorri gaunea. Beraz, etorri, Beñar Gaztelumendi eta Amaia Elizagoien. Beña eta Sita, bakizue, 3 minutu, golpea joikez, gauza jo. Amaia hemen gabiltza Zarautzetik bueltan, inoiz egon altzinean gaztetxe honetan, lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai, inoiz egon altzinean gaztetxe honetan. Naiz gaztetxean bertan ez egin kantua, herri honetan ni naiz oso famatua. Tralai, lai, lai, tralai, lai, lai, tralai, larai, lai, lai, herri honetan ni naiz oso famatua. Famatua zera la seguru zaudezu, ta fama hori nundik irabazi dezu, lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai, ta fama hori nundik irabazi dezu. Bertxotan aritzen naiz ta enaiz nitxarra, arazo bakarra da enaiz Gipuzkoarra. Tralai, lai, lai, tralai, lai, lai, tralai, larai, lai, lai, arazo bakarra da enaiz Gipuzkoarra. Bani ere enabil Amaia hain zuzen, ni nere amak ere enau ezagutzen, lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai,
ni nere amak ere enau ezagutzen. Ia izan barna izen zu baino hobea, jarraitzen ari bai naiz aitaren bidea. Tralailai, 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 jarraitzen ari bai naiz aitaren bidea. Bertsolari asmotan baldin bazerazu, aitarena utzi eta zurea egintzazu. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Aitarena utzi eta zurea egintzazu. Guztietik behar da pixka bat ikasi, ze bestela pertsona ezin zaigu hazi. Tralailai, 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 ze bestela pertsona ezin zaigu hazi. Pertsonak beti gera ikasten joaten, nik hemen ikasi nun barazkiak jaten. Lararai, larai, lararai, larai. Zarauzko gaztatxea da gure aukera, ta ikasi dezagun guztiok batera. Tralailai, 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 ta ikasi dezagun guztiok batera. Kontagiozua da, ikusten ez? Bueno, matematikoa ez da izan berri jakiteko zein datorren urrungo eta azken bikotia. Holtza gaineko gaztenak, Unai Iturriaga eta Angel Arrañaga. Unai hasita, nahi dezuenian. Angel gu gara bakarrak bizi gendunak lehen mundu gerla. Jarri eskua gerrikoan ta dantza dezagun kupela. Eman dirazun arrazoia zan, hain zarra eta mardula. Iruditzen zat gerraik gaundina, gaur hemen dadukagula. Ez dakit urbildu alko garen jendean gana nahikoa, ni 90ko jentea eta zurroke radikalekoa. Lana ez dago modako behintzat, Larrañagaren fabrikan. Euskal Herrian ez da egongo, hobeto bizidanikan. Araziria zabaldu eta kupelak sagardoa bota, norbiziko da munduan hobe Angel edo Mainukorta. Mainukortatan izarri gabitz, parrandan borondatean, da elutxetan kantauko degu, datorren larun batean. Propaganda behintzat egin duzula zer zara elutxetan, putzu zulon kantatu behar da, bilutxik ta elurretan. Zagardoaren berri badakit, kargu egiozu horri, Bizkaian honik ez daukazue, elutzetara etorri. Oraintxe jarri gara benetan gu arestiren harrian,
Bizkaian baino sagardo bea aldago kuku herrian. Egia dala sinistu zazu, lehengo bertsoan ezana. Ni zagardoa maite dut baina, Iturriagak patxarana. Iturriagak dena maite du, baldin bada edateko. Eskaintzak falta zaizkio, baina kuku herrira joateko. Nere gixara parranderoa, ala eman dizut traza. Egunen baten jarri behar dezu, biontzako egun pasa. Bueno, lehenoko Roma eta mesela librian da sueltuan eman dueneko egurra, eta guain lotuan. Etorri mesedez, Igor eta Eneritz. Igor, 60 urteko gizonezkoa zea, ginekologua, ogibidez. Osakideatzatik deitu dizue kolonoskopia sakon bat iteko. Eta ondo baino beto dakizu zer dan froga hori. Gatza jetxi, lauanketa jarri, eta ipurtzulotik aztertuko izuek kolona. Gela sartu zea, eta froga ingo dizu meikua, zure pazientetako bat dela konturatu zea, Eneritz, hain zuzen ere. Plastikozko eskularrua jazten nahi da poliki-poliki. Igor, 60 urteko gizonezkoa zea, ginekologua ogibidez. Osakideatzetik deitu dizue kolonoskopia sakon bat iteko, eta badakizu zer dan froga hori. Gatza jetxi, lauanketa jarri, eta ipurtzulotik aztertuko dizue kolona. Gela sartu eta froga ingo izun meikua, pazientetako badala konturatu zea, Eneritz. Plastikozko eskularrua jazten da. Poliki, poliki. Hasi, Igor. Amaika ginekologi egin dizkizut bai ongi, baina zergatik ipintzen duzu sadiko aurpegi hori, baina zergatik ipintzen duzu sadiko aurpegi hori. Sadikoak birrintzea eta sartzeak intzea, ofizioan parte dugu gaur, lokatzetan bustitzea. Ofizioan parte dugu gaur, lokatzetan bustitzea. Ta lokatzaren unean, zaude gozamen xumean, ea txarrago ez duzun uzten ateratzen duzunean, ea txarrago ez duzun uzten ateratzen duzunean. Behatza sartu neronek, ta harritu barne hormek, penaz diotsut Igor laguna, usai txarra dauka honek. Penaz diotsut Igor laguna, usai txarra dauka honek. Behatzak aruntzonuntzak,
Uzaitxarra du gorputzak, bazeure omenez eginak dira, ateratzen diren putzak. Bazeure omenez eginak dira, ateratzen diren putzak. Naiz hau egina dudan maiz, enago aurpegia laiz, erraiten dizut ni zuretzako, barruraino sartuko naiz. Erraiten dizut ni zuretzako, barruraino sartuko naiz. Oantxe territorio mamitsuan sartzen egin janien. Beno, etorri Joritz eta Oiana. Oiana bizan da, enpresari garrantzitsu bazea. Eta kurrikulumak jaso eta jaso aizea. Gaur, Joritzen kurrikuluma jaso ezu. Parati izin zait? Nego izan da, Barkatu, Joritz parri izteatekan. Berri errepikatuko izan. Oiana, enpresari garrantzitsu batzea, eta kurrikulumak jaso eta jaso aizea, eta gaur, onserio esan guet, Joritzen kurrikuluma iritsi zaizu. Hasi Oiana. Hemen jartzen duen guztia ezin da kumplitu. Hemen jartzen duen guztia ezin da kumplitu. Akaso hartuko nuken rastak balitu. Akaso hartuko nuken rastak balitu. Oiana, ni nauzu hemen hautagai onena. Oiana, ni nauzu hemen hautagai onena. Guapoa gaztea eta Gipuzkoan azkena. Guapoa gaztea eta Gipuzkoan azkena. Zerrenda ona egin dezu, hori badakit. Zerrenda ona egin dezu, hori badakit. Azkenan sinisten dut, guapoana ez dakit. Azkenan sinisten dut, guapoana ez dakit. Berdezu gazte txisposo eta berria. Berdezu gazte txisposo eta berria. Jakin zarautzen lortu nun lehen zintzarria. Jakin zarautzen lortu nun lehen zintzarria. Gainditzeko jarri ditut proba ausartak. Gainditzeko jarri ditut proba ausartak. Ondo garbitu itzazun nere zapatak. Ondo garbitu itzazun nere zapatak. Zapatak garbitzeko ere det nahiko traba. Zapatak garbitzeko ere det nahiko traba. Bertsozale elkartean zer behar daba. Bertsozale elkartean zer behar daba. Ez dakit bertxotarako zer den jakitea. Ez dakit bertxotarako zer jakitea. Behar deguna koplatan ondo egitea. Behar deguna koplatan ondo egitea. Koplatan ere ederki nionik ekin. Koplatan ere ederki nionik ekin. Kantatu nun Gipuzkoako finalistekin. Kantatu nun Gipuzkoako finalistekin.
Baino geroztik zaudenez, nahiko aparte, baino geroztik zaudenez, nahiko aparte, beste zerbait egin arte, konforma zaite. Beste zerbait egin arte, konforma zaite. Naiz ona ez izatea, naizen erudun, naiz ona ez izateaz, naizen erudun, zu finalista zarata, ni zintzarridun. Zu finalista zarata, ni zintzarridun. Nola pena pixkat eman didazun jazuk, nola pena pixkat eman didazun jazuk, praktikak doan egiten utziko dizut, praktikak doan egiten utziko dizut. Denboraz kanpo kantatzen, hortxe ari da, denboraz kanpo kantatzen, hortxe ari da, hau gehiago kobratzen detnik, ordu estrak dira, hau gehiago kobratzen detnik, ordu estrak dira. Urrungo bikotia, Beñat eta Eli. Beñat, Amonasea, eta Eli, Biloba. Eli, zure gela sartu, eta Amona Beñat ikusi dezu, han gordeta zenoekan 40 zentimetroko bibarradoriai beira. Beñat, Amonasea, eta Eli, Biloba. Eli, gela sartu zea, zure gelara, eta Amona Beñat han topatu dezu. Han iskutatuta zeneukan 40 zentimetroko zure bibarradoriai beira. Hasi Beñat. Gelara sartu eta uau, honek harritu egin nau, arren Biloba kontatu idazu, ze gurutze mota da hau, ze gurutze mota da hau. Esplikatzeko gogoa, baina hau txarrera doa, gaizki pentsatzen hasi aurretik, Amona itxiaoa, Amona itxiaoa. Hementxe gertu zaudezu, denei beiratzen diezu, baino Biloba konta zaidazu. Zuk errezatzen aldezu, zuk errezatzen aldezu. Esplikatzeko tartian, trastiakin atakian, Jesusen gana eramaten hau honek aitaren batian, honek aitaren batian. Nik mila errezo mota, naiz eta elizan bota, arren nerire utzi probatzen, ura ikusteko nagota, ura ikusteko nagota. Amona jarri arreta, baba ezpada zer gerta, nik zuretzako 60 bat det mesilean gordeta, bat det mesilean gordeta. Ai nola sortu zintuzten, oraindik ez det ikusten, 60 hori utzi dazu,
aitonari erakusten, aitonari erakusten. Utzi ze erremerio, baino ai kontuz serio, amona eskek traste haunekin, atxonak ez du balio, atxonak ez du balio. Lasai zaite, tira, tira, modernoa da guztira, eta kajoian gordeta zeuden, beste globoiek zer dira, beste globoiek zer dira. Oiek arazorik gabe, hartzeko moduan zaude, aspaldi ez dut erabilita, ja kadukatuta daude, ja kadukatuta daude. Beno, kadukatu gabe dauden beste bi ekarriko ditugu. Angel eta Amaia. Zu, Amaia, hemen Zarauzko San Pelaio auzoko festetako, San Pelaio festetako, astokarrerako, asto bat aukeratzea juntzea Angelen baserrira. Eta ustez eleganten aukeratu duzu, eta tratu itxi dezuenean, dirua eman dituzun momentuan, eskura, euri jaziu, eta astu kolori aldatzen hasi zaio. Zu, Amaia, hemen San Pelaio auzoko jai batzorrekoa zea, eta festetako astu erostea juntzea Angelen baserrira, eta tratu itxi zuenean, euri jaziu, eta astu kolori aldatzen hasi zaio. Zu, Amaia hasita. Honek eman dit egurra, arraio gizon makurra, asto bat nuen erosi barra ta hori ere gezurra. Erantzungo dizut horra, gertatu zaizu gogorra, ni bezelaxen ere astua, txikila baina bizkorra. Bota diktonek itzela, gizon tontota ergela, astoak eta zuk ere utzi segitun bertan kupela. Egin dituzun gastuak, ez aldauzkatzu astuak, presiorikan inoiz ez dauka Larrañagaren astuak. Eskatu dut hipoteka ta ahorroak erreta, tastonekin ez dut kusiko, ez da bestetako meta. Gehiegi ez zait gustatu, eta astua sustatu, gainian jartzen hasi zerata, hortan ez dezu asmatu. Esango dizut nik ara, orain bertatik bertara, lehiaketara asto bezala hartu biok joango gara. Tratua dago geldia, baina badago aldia, badetetxian bizkorra eta zutzat moduko zaldia.
Orain animali hori omen dago gori gori nere ondora hurbildu da ta aurpegia hori hori. Probatu abepenetan, zabiltza leku danetan, da karrozakina salduko da, datorren erregenetan. Bueno, eta azkenik atzean bikotia, etorri Unai eta Arnaitz. Zuek, Unai eta Arnaitz, Xabier de Martin Etxeberrian emaztiak zehazte. Zuek, Unai eta Arnaitz, Xabier eta Martin Etxeberrian emaztiak zehazte. Alegitea, zuen zoritxarreak onoski, gure emaztiak. Gaur bertan enteratu zehazte, tarteka aldatu itegeala etxez. Zuek, Unai eta Arnaitz, esan bezala, gure emaztiak zehazte, zuen zoritxarrako. Eta gaur, enteratu zehazte, tarteka, etxe saldatze gehala. Hasi Unai. Ai bikiek dakarzte alako trantzeak, euren kalteko dira txikitin parian baina gu ez konturatzeak. Zure emaztea zen, zurekin larritzen, ni gana etortzia txikitin parian, baina ni enaiz harritzen. Bat etortzen zan eta ondoren bestea, nik beti egiten nuen txikitin parian, baina kanpokoen eskea. Beti eskean zabiltz, benga, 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 zure ase bilanan txikitin parian, baina ondo moldatzen da. Bat ezin da moldatu, ez batzutan biarkin, zeniri igual zaizki txikitin parian, baina Xabier edo Martin. Sekula ez detizan, orain oso argi, neria zein da Martin txikitin parian, baino edo degun Xabi. Neuk ere ez daukat argi, hori txarrena, beti kalkulatu dut txikitin parian, baina zuretzat zatarrena. Bizki horiek ezer onikan ez dute, zurekin ere noizbait txikiti parian, baina zerbait probatuko nuke. Ez luzadura eta ez da luzaketa, nik bakarrik eskaini txikitin parian, baina diezazuket peineta. Etxe hontan badira, magina bat asto, peinetarik ez den nahi txikitin parian, baina zui eskerrik asko. Lehen egin duten saio hori entzun da aizu, hasi botatik eta txikitin parian, baina miazkatu nazazu. Ni beti ibiltzen naiz, nere akin bare,
ta oran utzi nauzu txikitiparian, baina niri itzi gabe. Irudizu surfista, tablarik bakua, badatorri itxasoa txikitinparian, baina hartzazu olatua. Bueno, amitia gori jartzen nahi da. Gure pareja gine bai. Goatu alare, naiz eta goatu, mesedez, naiz eta gori eta bero egon. Tabakaleran ez gaude, hemen ezin darre, favorez, aurdun gaude emakume batzuk hemen. Bueno, ba hoxe. Oan, bigarrengo fasea basako gea, hirugarrengoa, matematikan, ni musikakin, ekarritugu musiko batzuk, Aratzito de Triana eta olakoak. Etorri mesedez Beñat eta Oiana. Beñat, zu eroskiko kajera zea. Oiana bezeruak egunero txampain botila erosten dunean, beti gauza bea esateizu. Gau berezia dakat. Parrandan, gaur, alkarrekin ligatu dezue, eta Oianan etxea sartu berri zeate. Bai? Beñat, eroskiko kajera zea, eta Oiana bezeruak egunero txampain botila erosten dunean, beti gauza bea esateizu. Gau berezia dakat. Gaur, parrandan, elkarrekin ligatu dezu eta Oianan etxea sartu berri zate. Doinua, katamoloko askok irudibena du, musikoak eharki joko izue, eta gu kanpaia joko du bukeran. Hasi Beñat. Oiana zure etxera urreratu gera jaio, Oiana zure etxera urreratu gera jaio, gaur goizeko txampainari aparra jetxi altzaio. Gaur goizeko txampainari aparra jetxi altzaio. Goizetik erosi dizu txampain botila eta klaro, goizetik erosi dizu txampain botila eta klaro, aparra gora iloko, hortxe da, ozkailuan, ozkailun zure zaidago, aparra noizko iloko, ozkailun zure zaidago. Ozkailua irekita odolaren irakina, Ozkailua irekita odolaren irakina, txampain botella honek du kodigoa desberdina. Txampain botella honek du barrakode desberdina. Zuri erositakoekin enen bilenez horren fin, zuk erositakoekin enen bilenez horren fin, gau berezi asko izan dut denak nere buruakin, gau berezi asko izan dut denak nere buruakin. Gau asko etor litezke lehenengo gauaren truke, gau asko etor litezke lehenengo gauaren truke, BM-ko bazkideen txartelik nahi altzenuke, BM-ko bazkideen txartelik nahi altzenuke.
Akaso hartuko dizut baino baldin bada doan, akaso hartuko dizut baino baldin bada doan, orain ikusi nahi nuken kortxoan oraino doan, orain ikusi nahi nuke kortxoan oraino doan. Ez dakit sabaia joko duen kortxoaren goiak, ez dakit sabaia joko duen kortxoaren goiak, aspaldi bukatu ziren deskontutako kupoiak, aspaldi bukatu ziren deskontutako kupoiak. Makina bat ematen du hau horren dabil xelebre, makina bat ematen du hau horren dabil xelebre, kortxoa hartuko nuke rebotean bada ere, kortxoa hartuko nuke rebotean bada ere. Baina txampain botilekin aspalditik det problema, baina txampain botilekin aspalditik det problema, uste baitet ni naizela rebotean datorrena, uste baitet ni naizela rebotean datorrena. Topa egin nahi badezu daigun kopa banatatik, topa egin nahi badezu daigun kopa banatatik, txupito bat edan nahi det baino zure zilborretik, txupito bat edan nahi det baino zure zilborretik. Etorri oai mesedez, Amaia eta Neritz. Zu Amaia, ertzaina zea. Artzaina ez, ertzaina. Bai. Amaia, ertzaina zea. Bai. Errepide kontrol batean, auto bat gehatu dezu, eta konturatu zea, Neritz dela. Zure autoeskolako irakaslea. Zu Amaia, ertzaina zea, eta errepide kontrol batean, auto bat gehatu dezu. Autoa geratu ondoren, konturatu zea, Neritz dala. Zure autoeskolako irakaslea. Hasi, Amaia. Doinua Konpostela. Zazpigarrenian karneta atera nuen tira, zazpigarrenian karneta atera nuen tira, kostata baino gaur bueltak behintzat horriko dira. Putzu zulon ibili naiz txupitotan erromes. Putzu zulon ibili naiz txupitotan erromes. Uste dut bukatu behar dudala orain oinez. Oso fin, bere garaian ez zinen zu ibili oso fin, ta pulmoiak ustu arte orain hemen putz egin.
Ideia ona denikan orainenun espero. Ideia ona denikan orainenun espero. Beste zerbait ustuko dut putza egin ezkero. Bat porreta, naiz ta ez duzun ematen zuk erabat porreta. Badezpada egingo dizut oraintxe piruletak. Karneta jarria daukat 200 punturekin. Karneta jarria daukat 200 punturekin. Tratua egin bainuen benemeritarekin. Txorradekein hementxe zer zabiltza, eta orain txorradekin hementxe zer zabiltza. Bueltak dire hause lagun, hau dut nik azken hitza. Ez dakitzu izan zaren xintxo eta formala. Ez dakitzu izan zaren xintxo eta formala. Ea ez dudan topatzen polizia forala. Ole. Bueno, torri Angel eta Joritz. Angel, konturatuko zinaten, Zarauzko apaiza da. Gaur bere azken eguna da, jubilatu horretik. Eta etorria Joritz, apaiz berria, Txaparrotan, galtzamotzetan. Bueno. Beak ulertzeko, eske asko iterrek, gana ditzekete, itxasu hori zer dan, oza, bai. Bueno, Angel, Zarauzko apaisa da, bere azken eguna da, jubilatu horretik, eta etorria Joritz, apaiz berria, Txaparrotan. Angel hasita. Bakizuela. Agurra egin behar du leno parroko egonak. Gazterik ez da etortzen baina badira aiton amonak. Txatxarotikan etorri zaizu, mutil bat hainka txarrua.
Kombinazio ederra degu, toga eta txaparrua. Apaiz gaztean txaparroiek obedezu erretira, nerekin ziren aitona monak denaga zerrauko dira. Naizta apaiza izateko ni, ainaizen asko saiatzen, zona aldean asko jardu naiz gauez ostillak banatzen. Gure leiza indartutzeko orain dira momentuak, ta badakizu erromatikan zer dio naita santuak. Eliza hontan izaten dugu, biziorako aukera, eta gauza bat jakin nahi dut nik, umekin noiz eongo gera. Zuk badakizu gure gatikan, Kristo gurutzez hiltzala, gaztetatikan aparte nabil, zu ere zaindu zaitzala. Naiz apaizana zuk dezun planta, eta baita dezun hitza, umeekin egoteko ezala eakusten katekesisa. Gure garaia gogorra zala nahi dizut adierazi, ni pekatari izan naizela ezaten etzait ezazi. Eliza Angel sartzen ari da, gauzori berdezu jakin, gaztetxe itxura emango diot pankarta gutxi batzukin. Hori baleike gure garaian errezua ta sotana, leno hililean dagon eleiza hone galduko dudana. Etorri guain, Unai eta Igor. Unai eta Igor, jende guztiak dakin bezala, maitaliak zehazte. Igorren etxian zaudete, eta halako batian, Igorren bikotekidea etxea sartu da. Orduan, askar batian korrika eta presaka, Unaik bere gauza eta arropa guztiak hartu ditu eta armarioan sartu da. Baina, ordularia erlojua aztu intzaio. Igorrek zein du? Igorrek ordulari hori bikotekideai oparitu dio. Oain da momentua, armaio barruan zai itxoiten egon ondoren, Igorren bikotekidea ja etxetik berriro jundana. Zuek, Unai eta Igor, maitaliak zehazte. Igorren etxian zaudete, eta halako batian, Igorren bikotekidea etxea sartu da. Korrika eta presaka, Unaik gauzak hartu,
bere ropa eta gauza guztiak eta armailuan sartu da. Ordula jaztu zaio. Igorrek ordulari hori bere bikotekideai oparitu dio. Oain da momentua berriro ere Igorren bikotekidea etxetik jondana. Unai Asita eta doinua telebistako klasiko bat. Gora guta gutarrak. Zukerlojua ez gorde, ta mutilari ore, eta ni hor armairuan, galduta inilo tempore. Zukerlojua ez gorde, galduta inilo tempore. Biluztu eta lastandu, nola ibili gara hangu, armairutik irteteko, sekula ez da berandu. Biluztu eta lastandu, sekula ez da berandu. Nik eineukala gantxoa, baina ark oparitxoa, ta zeuk lotu aldiozu, lokailuan puntatxoa, lokailuan puntatxoa, tari oparitxoa. Puntatxo hori lotzeko, zer neukan bakezkatzeko, orain prenda bat gutxiago, dugu elkarri kentzeko. Dugu elkarri kentzeko, zer daukat balotxatzeko. Lotzak badu nire antza, ez zait gustatu desmartza, bera da orduen orratza, ni minutuen orratza, ni minutuen orratza, ez zait gustatu desmartxa. Zuk kontatzeari ekin, baina behar duzu jakin, minutu bat ere ordu, bihurtzen zaidala zurekin. Bihurtzen zaidala zurekin, baina behar duzu jakin. Niri deitzen dit Adidas, gustora dauela nigaz, hau da bakarra konpontzen, dana beti horratz bigaz. Dana beti horratz bigaz, niri deitzen dit Adidas. Baina ni listo naiz eze, oea beti dut eze, zuzara nire Adidas, ta bera nire Converse. Oea beti dut eze, zu Adidas bera Converse. Hau izan da abenduan, hain justu ere neguan, ta ez dakizue zenbat jende egon garen armairuan. Hain justuan, abenduan, egon garen armairuan. Abendua heldutakoan, baietz guztiak kanpoan, la hostia izango da, amabiak jotakoan. Amabiak jotakoan, abendua heltzerakoan. Hemen utzi dut bizitza, baina bakarra banintza, oso aldagarria da, maitalearen granguitxa. Maitalearen granguitxa, baina bakarra banintza.
poesia. Poesia municipala eta... Bueno, eta bukatzeko fase hau, etorri Arnaitz eta Eli. Ereñozu kontra. Inazu kontra. Bueno, Arnaitz, zu, asko jakingo goen bezala, beti berandu iristezea. Eli berriz, beti goiz. Gaur, eskondu ingo zeate, elkarrekin, bai? Arnaitz, beti berandu iristezea, eta Eli goiz. Gaur, eskondu ingo zeate, elkarrekin. Doinua knocking on heaven's door. Andaluzikoa naiz da, barkatu, bai? Andaluzian, hola, pronunciatzen du. Knocking on heaven's door, bai? Eta hasita Arnaitz. Baina zu tranquilan, musika jotzen egongo data, ermitan Bob Dylan. Arnaitz honek berriro, beretikan eman du, ordu bat lehenago esan, talare berandu. Saiatzen zera baina, zuk ezin dixuimula, neri beti txarotea, gustatu izan zaizula. Naizta olakoetan, jarri zaitudan dudan, eskerrak bizitzako, maitea zu zaitudan. Barkatu zaidazu Eli, ni zu itxaron araztea, neretzat ez da erresa, korbata ondo jaztea. Naizta korbata ez jantzi, hauzan bizitzako zita, ezin altzinan etorri, behintzat lentilak jantzita. Bai baina etxian ez dut, ni lentilarik aurkitu, agian arma joko, amantiak eaman ditu. Armaion amantia du, joñoearrak gaudegu, aportzioto bizarrataz, gero hitz egingo dugu.
zure eguzkia, ta zunere izarra, zupozik urtzi arte gaur, ez dut moztuko bizarra. Ez dezula moztukota, arnaitz ezin disimula, itxuraz gaur guri gaua, luze joango zaigula. Bikotia badaukazu, guapua eta ederra, bizarra luziarekin, hipsterra eta alperra. Hipsterra eta alperra, baina zuk morboa duzu, kendu itzazu betaurrekok, eta emaidazu musu. Bueno, fase hau bukatu da. Eta lehen esan daun bezala, infiltratuta zeudela hor Lastozko txapelakin pare bat hiru, San Pelaioko mutilardokuan tankera dakenak, oain, botua emateko garaia iritsi da. Han Espainia baino, aste bete lehenu gainea. Esto va en serio, ¿no van? España va en serio hori. Beraz, hartu zuen denbora, baina aldan lehen balen, botu eman mesedez, pasako dia otar batekin edo zerbaitekin, Lastozko txapela dazkaen kide batzuk. Atxeen aldia izango da, aprobetxatu, kanpuan zeo zerre eta komunean pixetea jun, komunean zeo zerre eta kanpuan pixein, bitako bat. Bueno, egile esan, pixka penagarria bada. Zein, azkeneko, etzaia gain txarrare iruditu euskalduna izateko. Ez, zanea penagarria egela azken batia noain 10 bertsolaritikan 6 bertsolarita pasatzea. Bai, abanikua ez dutzen nahi da. Cuando un amigo se va, algo se muere en el alma. Cuando un amigo se va. Bai, fein, baina. Oladek lehiaketa. Eta nehar gehiagi ezin, ze bukaeran gure kopla kantatuko dugu. Juan, Ilogoia, 6 toros 6 de la ganadería Miura. Etorri mesedez, Beñat, Gaztelumendi, Unai Iturriaga, Igor Elortza, Arnaitz Lasarte, Oiana Iguaran, eta Eli Pagola. Final aurreko hontan, hasieran, hori esuan, Eurovisionen kantatu zeian hijiton bat amaian, no? Amaian, no sé cuántos. Final aurreko hontan, lehen da bizi, musikareiei atxede matuntziko jau eta musikei gabe librian bikote bana jardungo ja. Eta etorri mesedez lehen da bizi, Beñat eta Arnaitz librian jarduteko lehen bezala 3 minutu. Hasita, Beñat.
Begira Arnaitz nere ondoan, jarri zera parez pare, zure bodako zeremonitik eskapatuta altzaude. Behin ezkontzea pentsatu eta orain nago damututa, bodaen itzan garaiz iritsi, erlojua lapurtuta. Erloju gabe egia esan nahiko aldrebes zaudezu, eraztunakin hasi zinanta, librean bukatu dezu. Ni bezalako solterorikan ez tegu izango inun, beste guztiak gaizki eginun, korbata ondo jarri nun. Korbata ondo jarri zenula, behintzat ala dezu uste, ondo hori bakarrik eginta, horire kendu dizute. Zeo zer gaizki eginez gero, gerta liteke ontzea. Garai hauetan ez dago modan inorekin ezkontzea. Garai hauetan gauza gehiegi ez aldaude modan, enfin. Korrontez kontra joan behar dugu, ezkondu zaiten erekin. Naizta aitortzen mundu honetan ez dagon oso erresa, txampaina zurekin edatea hori zen ere ametsa. Egia esan elkartu gaitu tabernako panoramak, gugera danak dantzan astean, barran gelditzen diranak. Ez nago urduri naizta ni dantzan, naizta ni dantza mugimendua, aspaldi dedan kendua, zuk ondo ez dezu ezagutzen besua mugimendua. Arnaitz mesedez begirazazu gure pegata parera, mugitzen baditugu harriak, gure mugituko gera. Zuk esan dezu harria muitu, hori ondo egongo da, baina ez dizut ondo ulertu bota dezu metafora. Gracias. Bueno, oain, etorri beste bi guapa, Unai eta Oiana. Baitere librian, 3 minutu, kanpatia jo arte, hasi nahi zuenian, Oiana hasita. Zure erlojuan ordua igual zehatzegia zalako, momentu baten hor sentitu naiz pixka bat jokutik kanpo. Momentu baten hor sentitu naiz pixka bat jokutik kanpo. Gauza normala zuk ikustea, gaur ni arraro bezala.
baina ez zaite arduratu pentsa, Ikeakoa naizela. Baina ez zaite arrarotu pentsa, Ikeakoa naizela. Ikeakoa aipatu dezu eta geratu naiz izu. Igual zurire muebleen gixan montatzea falta zaizu. Igual zurire muebleen gixan montatzea falta zaizu. Gizona naiz oso simplea ni, bainaiz neure kokoloan, gauza bakarra egin behar duzu, ziria bere zuloan. Gauza bakarra egin behar duzu, ziria bere zuloan. Ziria zulo barruan sartu, sekula banaiz hau sartzen. Horretan asko saiatzen dira, taskok ez dute asmatzen. Horretan asko saiatzen dira, taskok ez dute asmatzen. Harreman goxo izan altzena, zertan bihurtu gudua. Almazenean ematen dute instruzio liburua. Almazenean ematen dute instruzio liburua. 1000 tornillo lekuan jartzen, ez danez horren erresa. Belarri baten zintzilik dauka soberan zegoen pieza. Belarri baten zintzilik dauka soberan zegoen pieza. Arrazoia dauka gaur oianak, horretan asmatu duzu. Desorekada bietan eta bestetik eskegi aizu. Desorekada bietan eta bestetik eskegi aizu. Bueno, eta beraz, final aurrekontan, azken bikotia librian jarduteko, etorri mesedez, Eli eta Igor. Eli lenda bizi hasita, Eli hasita, 3 minutu librian jarduteko. Naiz ez gabiltzan hemen, finenen antzera, Ni kuarrileagatik zu, nola pasa zera. Neu ere enabilba, gura bezain trebe, jende asko etorri da, Durangotik ere. Durangoko jendeak, ez dira makalak, hainbeste eiken aldu, bekeko itzalak. Bekeko itzalai buruz, berba egin dagigun, horregatik aldago hau dena hain ilun. Nik nere herritar bat hartu nun eredu, arek zion bezala argituko degu. Ereduak aseran jartzen du aukera,
norberak egin behar du gerortik aurrera, gerortik aurrera. Naiz aurrera einteko, eindezun kritika, laste ibiliko naiz atzian utzita. Kritika egin dudala diosta zutente, gaur egungo gazteak minberak zarete. Minbera naizelata, hemen hainbat zalek, bihotzik ez dezue intelektualek. Arrazoi duzu eta onartu beharko, bihotza txarra baita burmuinarentzako. Itxurak egiteai, zukutzi sikira, betaurrekuak ere plastikozkok dira. Aizu parkatu baina, zinezko garagu, bihotzik euki ezarren, arima daukagu. Arima eta Kristo, zetipo txepela, perila utzi zuen egainak bezala. Parkatu baina oraintxe ipini naiz bero, egainak utzi zuen igorrekta gero. Perila dula eta gizona da kexu, lasaiko peta ere laiste izango dezula. Gogorrian dijoala ja, eta pixan lehuntzeko musikari jai esango jau jotzeko. Ja, urrungoko lana ofizioetako izango dute, musikakin. Hortako bakoitzai emango zaio objektu bat eta doinu bat. Beno, lehenbiziko bikoti etorri, Beñat eta Unai. Zuentzako lehenbiziko ofizioa, ez lehenbiziko egoera, lehenbiziko unia. Objektu bat emango zaizio, baina baita ere egun bat eta doinu bat. Zuen eguna, zuen unia da, bizikletan ibiltzen ikasi zenuten eguna. Bizikletan ibiltzen ikasi zenuten eguna, eta hortako martitza izue, horren oroigarri bezala, botikina. Eta doinua kantatzeko zuek Guantanamera da. Eta gaia edo ofizioa, egoera da, bizikletan ibiltzen ikasi zenuten eguna. Beñat hasita, 3 minutu. Bizikletan ibiltzea, berez dugu mundiala. Bizikletan ibiltzea, berez dugu mundiala. Barkatu baina uste dut, Unai hau zuretzat dala. Barkatu baina uste dut,
dela zure aitzakia, barkatu baina uste dut, dela zure aitzakia, beñatiko zara oraindik, gurpilak bezain txikia. Leteren gixan izutzen, zaituzu negu hurbilak. Leteren gisa izutzen, zaituzu negu hurbilak. Jakendu aldizkiozu, trizikloari gurpilak. Mundua alaxe baita, bi edota trizikloa. Mundua alaxe baita, bi edota trizikloa. Anaiak betaurrekoa, du aumentu haundikoa. Bizikletan pasatzen da, amanteekin antzera. Bizikletan pasatzen da, amanteekin antzera. Binaka ezin danean, irunaka ibiltzen gera. Ametzak bete ezinik, bizida hainbeste jente. Ametzak bizi ezinik, bizida hainbeste jente. Tori botikina eta segitu zazu amante. Eta Iturriaga zuke, amante egizu amets. Eta Iturriaga zuke, amante egizu amets. Jonan Fernandezen gisa, elkarri pakea emanez. Jonan Fernandezen poltsa, nik jaso behar dut arro. Jonan Fernandezen poltsa, nik jaso behar dut arro. Katea koipesten dauzkat, nik aintzane ezen arro. Elegante. Taurrongo bikote elegantia, bere bizitzako egun importante horietako batez hitzeiteko eta ofizioka koplan jarduteko, etorri mesedez, Eli eta Oiana. Eli eta Oiana, zuen bizitzako egun garrantzitsu hori, izango da, etxetik juntzinateneko egun hori. Eta hori dela eta, nire anai folklorikak emango izin zuen tuper bat. Tuper bana, alegia. Eta doinua kantatu behar dezuena, no nos moveran. Barkatu, Eli hasiko da. Azertu
lagun taperrak, ze ondo kabitzen diran zure aman kroketak, larai, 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 larai. Naiz ni garbitzen naizen hain prestu askoa, nola Kristo kentzen da tomate arrastoa, larai, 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 tomate arrastoa. Tomate arrastoakin oianak zelata, oso errez kentzen da, ogia pasata, larai, larai. Nola gu ez gabiltzan amandik aparte, zikina irauten du berriz bete arte, larai, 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 berriz bete arte. Garbitu gabe ederki gabiltza, gubilok eiten dugu dieta anitza, larai, larai. Zikina dagon gixan bete eta kito, mikrobio hauekin gu ezkera hilko, larai, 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 gu ezkera hilko. Gu ezkera hilko nio hartu nintzen, pentsa aspaldi ez ditut hortzak egarbitzen, larai, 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 larai. Afari ona egin degu lenta benga, risoto hortan dezu biharko merienda, larai, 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 biharko merienda. Daukanez nere tripan kulpa, emaiozu nereak baino beiten duta, larai, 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 obeiten duta. Etxetik alde egin nun baino alare, ez det asterik pasa bueltan joan gabe, larai, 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 bueltan joan gabe. Ikusirik etxian eskaska biltzala, gure katxi basuan salda ekartzala, larai, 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 salda Oida, kanpaina jotzia, Martin. Oida, kanpaina jotzia, garbu egin. Bueno, eta fase bukatzeko, etorria zenego bikotia, Arnaitz eta Igor. Arnaitz eta Igor, izen euskalduna. Bueno, zuentzako, azken eguna da, jubilazio eguna. Jubilazio eguna, eta bentsa dezue, esila. Doinua, aritmetikako, eta Arnaitz hasita.
doinua aritmetika arazoak. Jubilatu bizitza ze bizi gogorra, jubilatu bizitza ze bizi gogorra, zui gustatzen altzaizu, hemen dagon obra, zui gustatzen altzaizu, hemen dagon obra. Naizta kantatzen dugun biokarinarin, naizta kantatzen dugun biokarinarin, putzu zulon ez dute aspaldi obraik egin, putzu zulon ez dute aspaldi obraik egin. Nik hemen egoteko baneukan irrika, nik hemen egoteko baneukan irrika, ondo egoten bainaiz besua jarrita, ondo egoten bainaiz besua jarrita. Baina gure gazteak dabiltza aldrebez, baina gure gazteak dabiltza aldrebez, barra konpondu dute, baina komuna ez, barra konpondu dute, baina komuna ez. Hemengo panorama ez tegu ederra, hemengo panorama ez tegu ederra, fokuak asko baino postia okerra, fokuak asko baino postia okerra. Eta haze sabaia duten babesteko, eta haze sabaia duten babesteko, etzaio asko falta gainera jausteko, etzaio asko falta gainera jausteko. Ez da harritzekoa hemen amiltzea, ez da harritzekoa hemen amiltzea, politia litzateke hemen txeiltzea, politia litzateke hemen txeiltzea. Jubilatu berritan naukazu harritzeko, jubilatu berritan naukazu harritzeko, urte honenak datoz orain bizitzeko, urte honenak datoz orain bizitzeko. Zu nahi zenuke Igor parranda ta festa, zu nahi zenuke Igor parranda ta festa, zu nahi dezuna esan pentsiorik ez da, zu nahi dezuna esan pentsiorik ez da. Baina zue gazteo jartzaitezte tente, baina zue gazteo jartzaitezte tente, harriak mugitzeko eharrak zaudete, harriak mugitzeko eharrak zaudete. Ni jarriko naizuek defendatu nahian, ni jarriko naizuek defendatu nahian, berak etzun deusiten gazte zangaraian, berak etzun deusiten gazte zangaraian. Ta zu bizi osoan zara nire kexu, ta zu bizi osoan zara nire kexu, zertako eingo nun ba hortako zeunden zu, zertako eingo nun ba hortako zeunden zu. Bueno, hau da saioa, dijoana, eta guain, fase bukatua, eta berriz ere, bosketa emerdezue, guain egitea esan, ez dakit zuek ikustetu zuen Lastozko txapeladaken pertsonak, guk emendikan pitoek ez dugu ikusten, ez dakit, ilunpetan ikustetu zuen, horri biliko janun bait, eta botuak lasai, demokrazian baldemaginak bezalaxe. Bitartien atxen aldea,
pixa kanpuan, ean barruan, alrebez, erre, nun baiten, betikua. Bueno, zuen bosketan ondoren, baditugu bi finalistak. Etorri mesedez, Igor Elortza eta Eli Pagola. Oain, bitako bat, hemen gatukoa, eta bestiak kartzela bialiko deu, baina nola ez zaigun gustatzen inorri kartzela bialtzia, behaiek erabaki dute zein gatukoan hemen eta zein jungoan kartzelara. Hori erabakitzeko sistema elektroniko oso aurreratu bat erabiliko dugu, eta hori da papera harria guraizea metodoa. Harri horri har, songoko ikuste zinioenentzat, 40 urtetik gorako gaztea zenentzako. Hori oso frikila gatuak ematen, bai. Papera, oango gaztiak ez datie papera harria guraizea. Bat, bi eta hiru. Bila guraizeak. Atletiken emparejamiento baino okerrago. Bat, bi eta hiru. Eli Grazio, Eli guraizea. Igor jungo da kartzelara. Igor lagunduko dute bilankidek. Bilagunak. Bueno, brother, hau ja bukatzen da. Bai, ja finala, nahi baino polikiago, baino... Ta gero gure kopla. Bai, finala, eta gero saritiak eman aurretik, gure kopla. Dana dala. Hemen sarria zein da? Zer da? Peineta bat o zerrek hemen? Zintzarria. Osea, zintzarria, como castañuelas, zintzarria? Zintzarria zencerro. Hemen etzegiat. Euskaldunak oso raru baituk. Hombre, logika pixkazekak, joaldunak eta, bueno, la cabra de la legión da gauza guzti horiek, baino... No, ni egia esan, beti zen nahiko kanpaizalia, Bai. Basa gehiago. Ni kampaia jota joan abeliek, osea que... Bai, Quasimodo bezala, Esmeralda Ibeira, kanpando horretikan... Bai, hola bukatu banik ere joro batuta. Bai, bueno. Dena dela, gehiagik joro batu horretik, hemen Eli Pagolai esango jo betortzeko. Apa, Eli. Eli Ole, ez nahi dira, ez? Eli Ole, o zer zen? Eli Pagole, ole! Ole, Eli Pagole. Bueno, Eli, zuk izango dezun gaia, gartzelako gai hontan, izango da kanta bat. Maestro. Jarriko nuke jainkoa balintza. Ez dakit, danak ondo haitu deun? Berriz. Jarriko nuke jainkoa balintza. La voz kitzetik ekarretako kanta bat. Baina, ez doinu hontan kantatzeko, baizik eta Sweet Home Alabama doinuan kantatzeko. Bai? Nahi dezunean, Eli, mikroa zuretzen. Zintzarrik itxuraz ez daukat
jainkoa izan beharri. Ze esango izuet, ideiak garbituelik, earki geatuko zan, neko txian txintxilik. Esan, jarria serio, kollarerik eztet, ekarri propio, izan ikan bertxo, ta herrimen artista, naita jarri diote, kolore feminista. Txintxarria espero, naita ekarri det, jertxea a juego. Beraz alperrikan, nabil bertxo kantari, Igorrek ez dauka, aukerik daukat argi. Baina ala ere, kanpaina ez dago gaizki, zuek elipagola, idatzi zehazki, eta martxan dagonez, hauteskunde kanpaina, irabaziko badet, denontzako txampaina. Txistezkoa izango da, Sevillano hauena, ni izango naiz gaur hemen, txintxarria joko duena. Bueno, apale. Saio jarra induelik eta txalo beroa berezago. Ez dakit txintxarrira apuntatzekean, baina txampaina bai! Dana dara. Oin etorrikoa Durangoko veteranua. Eta lehen Notre Dameko jorobatua zitziten niongean eskeo. Aigor, etorri da dela. Juan, Aigor, elortza. Bueno, Igor, iretzako gaia, ez deu zorionez gu jarriko baizik eta musikak. Kanta batek jarriko du gaia.
Mundua dantzan jarriko nuke jainkoa balintza. Manolo Escobar. Eta nola oso ez ezaguna da abesti hau? Mesedez, bazpare, berriz? Mundua dantzan jarriko nuke jainkoa balintza. Baina, pixka tarrakestea digan, ez dek doinu hortan kantatu behar, baizik eta Sweet Home Alabama doinuan. Eta ban, gure musikariak gu baina asko sobeto jokute doinu hori. 3 minutu, beti bezala. Baina ni enaiz eta izan nahi ez jainkoa. Neu izatearekin badaukat nahikoa. Horregatik agertzen naiz bertzotara plazan. Mundua baino lehenago neu ipintzeko dantzan. Horrela behar omen da, ez gelditu mutu. Tazkarrago pasatzen dira, tartekin 3 minutu. Total hemen onartzen nabil, truko bat baino ez dela. Baina jertxiak kenduko dut, nahi badute horrela, hai horrela. Lehen aiatarrai adarra jodiot, ipini naiz erdi ero. Gaua amaitu orduko, neuka amaituko dut bero. Ezke musikarekin kantatzia, what can I say? I like it. Azkenerako 3 minutu, laburra egin behar zaitein, behar zaitein, behar zaitein. Orain amaitu behar danez, gaurko dantza zaio dana. Bakarrik falta zaizkit, pare bat zebilana. Eta lehenago hasi naizenez, hortarako esperantzan. Bakarrik eskatzen dizuet, jeikita, jardadila mundua dantza.
Klimax orgasmiko baino iristeako. Faltazigu puntxu bat, faltazigu klimax orgasmiko hartako. Azkena. Gezurra, oidek, ipurdik izena. Azkena. Librian. Bai, gezurra dirudi hori esaten joan. Librian, oain arte, libre xamarra aitu ez balia bezala. Oida, oan buruz-burukua. Buruz-buruko azken 3 minutuak, egurra emateko elkarri. Zezena toreruan kontra, Mike Tyson eoseinen kontra. Eta libre danez da azkena danez, ez teu esango zein hasikoan. Hasi da dila, nahi duna. Berrize hasi beharraldeuku bilok teman, berrize hasi beharraldeuku bilok teman, lehendik ez aldizut igor nahiko egurreman, lehendik ez aldizut igor nahiko egurreman. Baina rekuperatu naiz lehengo egurretik, baina rekuperatu naiz lehengo egurretik, berriz eiken duten borra hautsitako espaletik, berriz eiken dut egurra hautsitako espaletik. Piskat mikroa arago jarri hostia, piskat mikroa arago jarri hostia, etzazula hartu igor protagonismo guztia. Eskatu duzun ezkero, hemen nago beto, eskatu duzun ezkero, hemen nago beto, eta prez gainera zuri koroak eiteko, eta prez gainera zuri koroak eiteko. Hemen pasatuko dena azaltzera noan, hemen pasatuko dena azaltzera noan, Igor geldituko zaigu bigarren planoan, Igor geldituko zaigu bigarren planoan. Hernan Ilar gazte honek jotzen du bastante, Hernan Ilar gazte honek jotzen du bastante, hola segiezkero bigarren planoa onar nezake, hola segiezkero bigarren planoa onar nezake. Zure bertxoi bilbidea hartuz kontuan, zure bertxoi bilbidea hartuz kontuan, lehendike hernaniar batek atzeatu zintuan, lehendike hernaniar batek atzeatu zintuan. Orain pikatu egin naiz, ta horregatik kexu, orain pikatu egin naiz, ta horregatik kexu, bai bazen hernaniar bat, baina ez zinen zu, bai bazen hernaniar bat, baina ez zinen zu. Baina Igor barkazazu, aitortzeko nago, baino Igor barkazazu, aitortzeko nago, urrengo urtean ez tezu berdina esango, urrengo urtean ez tezu berdina esango. Onartzen dizut hori zen erantzun polita, onartzen dizut hori zen erantzun polita, ala izan dadila baina ez nik libre utzita, ala izan dadila baina ez nik libre utzita. Egia esan gaztetxe ontan praktikan, egia esan gaztetxe ontan praktikan, Igor nigan ez daukazu eraginikan, Igor nigan ez daukazu eraginikan. Onartzen dizut lehen ere, ohartua nintzen, onartzen dizut lehen ere, ohartua nintzen, utziko aldidazu milki pixka bat hurbiltzen, utziko aldidazu milki pixka bat hurbiltzen. Hurbiltzaitez hori bada zure arazoa, hurbiltzaitez hori bada zure arazoa, oraindik fin dabilkit ezker gantxoa, oraindik fin dabilkit ezker gantxoa.
Utzi azkena botatzen, ez zaitut nahi egurtu. Utzi azkena botatzen, ez zaitut nahi egurtu. Plazerra gaur egitea, zurekin 3 minutu. Plazerra gaur egitea, zurekin 3 minutu. Zaila dao. Ez dago erresa. Alegitea. Gehiago esango nuke, zaila dao. Baina, bozkatu beharra dao. Zuei dagoak izue guain. Behar demokratikoa. Azken, bozketa, hemen txe, joe. Ikustet, lastozko txapel bat, bozkak, hartu zuen denbora mesedez eta bozkatu. Bueno, eta bain, Ito aitezela, mesedez, bertsolari guztiak berriro holtzara, Eneri Zabaleta Baionatik, Inatzutik Eli Pagola, Durangotik Igor Elortza, Aiatik Joriz Bastarrika, Ereñutzutik Arnaitz Lasarte, Amasatik Oiana Iguaran, Añorgatik Beñat Gaztelumendi, Oronozetik Amaia Eliza Oien, Durangotik Unai Iturriaga, eta Azkoititik Angel Larrañaga. Biba zuek! Bueno, Xabi, honen akindik? Bai, oan txoke txiki bat detalle txoa bakarrik faltaek, nork iraziun jakitia. Gu eskaude konforme, Eskandalo, es un eskandalo. Barkatu, espontaneoak tarteka sartu iteia honea. Bai, ez da, bosketa demokratiko izan da. Nik ez da egit telonero hauek ze pentsatu duen, baina bueno. Eta sinistuko ez badezu ere hauet zeon gioian. Bien. Bueno, baina gu honea etorri gara gure kopla kantatzea. Hau da... Hala. Kopla bat... Para Antonio Egaña. Antonio Egaña. El cantador del último puerto. Azken portuko kantaoria. En la tarde soleada de corrida, la gente aclama al diestro con fervor. Y él saluda paseando a su cuadrilla con esa gracia de hidalgo español. La plaza con sus soles vibra ya y empieza nuestra fiesta nacional. Por eso se oye este refrán: Andoni Egaña. La gente le recordará que viva Egaña. La gente canta con ardor que viva Egaña. La vida tiene otro sabor y Egaña es el mejor. Y Egaña es el mejor. ¡Viva Egaña! ¡Ole! Bueno, hemendikan Otira Martin. Eurovisionea, Benalmadena, Benidorm, Plaza Handiak. Eta danak asebeterik gehiatu gehanez, eskerrak emane genizkioke hainbat jenderi. Lehen da bizi, asebete gehituen nahi, noski. Afatia prestatu duen, Eutxorrei, konpartzai, kategoriko katerina. Nahi dezuenian deitu beharei. Baita ere, sarrerane ondia nahi, tarifa saldu dituztenei, eta batez ere erosi dituztenei. Urtero bezala, fin,
hau mundu guztira, zuzenian, transmitetu duen Arraio Irratiari. Baitare, oain arte hor barran atzien egon dia nahi guri zerrezaketatzen. Hemen atzian, gu baino askoz politago, marrazkiakin, espraiakin, grafiteien duten, Silbani eta Kokori. Baitare, Odei Estebani, bere kartel zorari flamenko horreatik. Dio Odei, Uztarokoei, bere otar ederragatikan. Epaimaikoei, papera jauzen ibili dian nahi, eta motxien bertozkolakoei. Gure kaltetako, gero hortikan zehar azalduko dalako, baina grabatzen egon dian, bertsoa.com eta Putzuzulo telebistako kidei. Eta hau posibilizareko atzien daun lantaldiai, Araitz, Ester, Itziar, Uxoa, Ilargi, Joseba, Aitor eta Mantxi. Biba zue. Baita ere, Aitor Urbietari aurten oroigarri gisa argazki jatea duelako argazki aproposa. Eskerrik asko, Aitor. Diskurso hau Venezuelako, Txabezena baino luzio izatenek, baina Putuzuloko asamblea guztia ere txalo handi bat, beti jator da prest, azazkenetan, bezazkiran. Esker honek benenua daka, baina eskerrik asko, Bila Raudana garbituko duen lantaldeai. Eta batez ere, eta azkenik, gaur zikintza etorri zaitean guzti joi, zue gabe, hau, eta bilotzez esate deu, ez balitzake posible. Eskerrik asko zuei. Eta oain, musika mesedez, pixka emozio bateko. Eta aurtengo zintzarri duna, kopla txapeliketako irabazlia zuen botuei esker, Igor Elortza! Oain, barkatu, agur bana, parte hartzaile guztiak, azkena Igor. Agur bana, edari zetik anasita. Hauteskunde garaian gaudenez ahala, ideia bat badut nik apal-apala, hau bai dugula frente nazionala. Naiza hau esatera ez ausartu inor,
zendun eta zorionak igo. Esan behar nun botua, nuela ostua, ala ere zugatik ni naiz postua, naitare ezin utzi azken postua. Beti izan naizenez hain satelite, saio ona Igorrek baita elike, Eli da eta Igor elite. Txalota salto, albalitza patrikan jaso beharko, bultzada hori falta zaidanerako. Aizen bat indar daukan Euskal Herriak, gure doinu zarreta kopla berriak, horrelaxe mugitzen dira harriak. Ikusten denez zarautz ez da laikoa, Igor da gure jauna eta jainkoa, zuek entzule maite bezalakoa. Igorrek irabazi joan da denbora, Euskaldunak zarete hartu gogora, Bizkaitarrak ez baina pasatuko da. Babesta abadon, aritxu geda opadon, hori begibistan dago. Kezka galanki izanagatik, etorri baino lehenago. Zorionak zuei neroni ere oso pozikan bainago, oso pozikan bainago.
posik naiz demasatu, inoiz ere enauteain ondo tasatu, denak untxa zartu, hau aitzaki bat data ondo pasatu.